Opa, arratsaldeon, hemen gaude, antxungo topaketetan. Gorka Martin eta Irune Biurrun antxungo kuadrien asambladako kidekin. Zergatik antolatu dituzue gazte topaketa hauek? Artuta pasa gazte prozesu parte hartzailea sortu genuen antxungo gazten arteko harremanak sustatzeko. Orduan, prozesu honi amaiera emateko topaketa hauek burutu ditugu. Topaketa hauek hiru egunetan zehar burutu dira eta eztabaidetaz gain tailerrak ere egon dira. Eztabaidak hiru egunetan zehar banatu dira helburu ezberdinekin. Aste azkenekoa izan zen nondik gatozen ikustea, ostegunekoa izan zen non gauden eta ostiralekoa nora goazen. Topaketetan zehar 70 gazte bildu gara. Eta aipatu beharra dago asteazkenan egin zen hitzaldia non 70 gazte baino gehiago geuden. Eta horretaz gain aipatu beharra dago nondik gatozen jakiteko eta Antxoainen gazteok izan dugun bilakaera ikustarazteko Antxoaingo beste lagun batzuk edo pertsona batzuk etorri zirela. Eta jai esker ikusi ahal izan genuen nolako izan zen gaztetxea aurretik izan zen giroa, gaztetxean egondako ekintza guziak, gaztetxea ondoren zer gertatu zen eta gaur egun arte nolako bilakaera izan den jakin ahal izan dugu. Topaketen helburua lortu dugu, harremanak sustatu ditugu, harreman berriak egin ditugu eta eztabaiden ondorioz ikusi dugu gazteon lana ezinbestekoa dela Antxoainen eta lorez berdinetan lana egiten jarraitu behar dugula. Mil esker parte hartu duzuen guztioi eta espero dugu gurekin lanean jarraitzeko asmoa izatea eta gurekin lana egitea. Artuta pasa!